eta ulertzen da baimena ematen dutela haietatik lortzen diren iritziak eta irudiak grabatzeko eta zabaltzeko. La sesión tiene carácter público y se va a proceder a su grabación y difusión para generar conocimiento de la ciudadanía de los asuntos tratados en la misma. Las personas asistentes, como público a la sesión, lo hacen libremente y se entiende que dan su consentimiento a la grabación y difusión de las opiniones y las imágenes que de la misma se obtengan. Eguneko gai zerrenda, punto 1, expediente 4286/2023, 4916/2023, 5065/2023. Aprobación si procede de estas actas de sesiones anteriores correspondientes al 26 de octubre, 11 de diciembre y 21 de diciembre de 2023. Ros. Comunica. Aldeko bozkak. Segundo expediente 760/2024, Euskal Herriko Pentsionadunen mugimenduak aurkeztutako mozioa. Vale. Voy a proceder a leer la moción. El movimiento de pensionistas de Euskal Herria nos dirigimos a ustedes para que en el pleno del Ayuntamiento de Zalla procedan, si así lo consideran, la aprobación de una moción apoyando una de nuestras reivindicaciones fundamentales. Garantizar que todas las personas pensionistas dispongan de unos ingresos mínimos de 1.080 euros en 14 pagas. Idazki honekin batera doakizu Eusko Legebiltzarreko Gizarte Politika eta Gazteria Batzordearen aurrean egin eta aurkeztu dugun txosten laburtua. Bertan eskatzen eta justifikatzen dugu erreibindikazio hori. Nola gozatu eta zenbat ezten dugu kostua. Txostena eskari horrekin hasten da. Con el presente informe, elaborado por el Movimiento de Pensionistas de Euskal Herria, pretendemos impulsar nuestra demanda inmediata de establecer para el año 2023 la pensión mínima de 1.080 euros. Esta demanda la dirigimos tanto al Gobierno del Estado como a los gobiernos de la CAP y Navarra. A estos últimos, además, les demandamos que mientras no se fije la pensión mínima que hoy está en 783 euros en esa cantidad, complementen dicha pensión mínima hasta 1.080 euros en 14 pagas. Con este informe damos un paso más en la explicación de nuestra demanda y calculamos una estimación económica del presupuesto necesario en la CAP y Navarra. Gainera, txosten horretan ikus dezakezuen bezala, adierazten dugu eskaera hori premia sozial urgentea eta justifikaziozkoa dela. Erakunde publikoek herritarrei bizi baldintza duinak bermatzeko behar diren erabakiak hartzeko bete beharra dutelako. Baldintza horiek, lanetik etorritako diru-sarrerarik ez duten adineko pertsonen eta pentsiodunen kasuan, gutxieneko diru-sarrera nahikoak bermatu behar dituzte. El establecimiento de la pensión mínima de 1.080 euros reduciría considerablemente la brecha de género en pensiones. Las consecuencias de la no revalorización de las pensiones en función del incremento del coste de la vida son manifiestas, como se puede ver en el informe, página 13. Constatamos que en los últimos años, 2011 a 2023, el SMI se ha incrementado de 641,40 euros a 1.080 euros y, sin embargo, la pensión mínima solo ha aumentado de 601,40 euros a 783 euros. Las pensiones son, sin ninguna duda, salario diferido y su cuantía está directamente relacionada con los salarios que se perciben, por lo que también la pensión mínima debe tener como referencia el SMI. Es inaceptable que en 2011 la pensión mínima fuera del 93,7% del SMI y en 2023 sea el 72,5%. En el actual contexto de crecimiento exponencial del coste de la vida, cada vez más pensionistas ven truncadas sus posibilidades de acceder a una vivienda saludable y adecuada a sus necesidades, una alimentación sana, garantizar su salud y la atención efectiva para paliar sus necesidades de atención a la dependencia. Hoy, 167.718 personas pensionistas de la CAP, en la CAP, tienen ingresos por pensiones por debajo de los 1.080 euros, la inmensa mayoría de los cuales son mujeres. Gutxieneko pentsioak aldagai guztietan emakume izena du. Izan ere, genero arrakala horren aurrekari dira soldaten desberdintasuna eta emakumeak alde bakarretik esleitzea ordaindu gabeko edo gaizki ordaindutako lanari ugalketaren eta zaintzaren esparruan. 1080ko aldarrikapen horrek duela 5 urte baino gehiagotik gure mobilizazioetan parte hartu duten milaka pertsonek ematen dioten zilegitasuna du. Ondorioztatzen dugu ez dagoela arrazoi ekonomiko edo politikorik ez egiteko.
eta ezin dugu egun bat gehiago itxaron. Horregatik, Zalla udalaren osoko bilkurari honako erabaki hau eskatzen diogu. Por ello, demandamos del Pleno de la Corporación Municipal de Zalla la decisión de 1. Demandar al Gobierno y Parlamento de la CAP que complementen hasta 1.080 euros por 14 pagas la pensión mínima de las personas pensionistas, con efectos retroactivos a enero de 2023. Enviar al Gobierno y Parlamento de la CAP notificación de la decisión adoptada en el Pleno de este Ayuntamiento, a celebrar próximamente. Ros. Baietz, boskatuko dugu. Geu, lehenengo eta behin eskarrak ematea pentsiodunei, tinko dabizelako lanean eta ondoria guztientzako delako. Eta, ziur gaudela guztiok pentsio duinak nahi dugu zela. Bino be, uste dugu kontzienteak izan behar garela sistema jasangarria eta iraunkorra izan behar dela, orduen, hor hausnarketa sakona egiteko uste dugu dagoela denbora, ezta. Hau esan da, geuk osoko bilkuran emango dugu geure iritzia. Aldeko bozkak, votos a favor. Abstentzioak. ¿Terminamos con el tercer punto y luego pasamos a lo que hemos hablado antes? ¿O? Yo creo que el tercer punto son robos y preguntas. Yo prefiero que primero ahora votéis la urgencia de la inclusión del punto. Entonces, nada, sí, comentar la explicación. Ya sí. Se va. Vale. Nada, lo he comentado justo antes de empezar la comisión. Queríamos traer también a esta comisión de cara a poder aprobar en el Pleno, que además es 2 días antes del 8 de marzo, la declaración institucional de Eudel. La tenemos desde hace tiempo, de hecho os la pasamos a los portavoces hace bastante, también la pasamos a los grupos que componen el Consejo por si alguien quería hacer alguna aportación a la declaración. Y por una cuestión de tiempos, un tema administrativo del que me declaro responsable, no ha entrado en el orden del día. Entonces, la forma de meterlo en comisión para que quede dictaminado de cara al Pleno es aprobar primero la urgencia del punto. Entonces, eso es lo que proponemos ahora y después leer y discutir o acordar la declaración. Vale, pues votos a favor. Aldeko bozkak. ¿La leo yo? Vale. Vale, 2024ko martxoaren 8 Eudeleko adierazpena. Emakumeen nazioarteko egun honetan bidezkoa da gure gizarteak historian zehar eraldaketa feministak eragin dituzten emakumeen belaunaldietako zorra aitortzea, bai genero agindu eta genero estereotipoen aurkako erresistentzian, bai mugimendu feministaren borroka kolektiboetan. Sistema patriarkalak emakumeen ideiak ikusezin bihurtu ditu eta haien aktivismo politiko eta soziala ukatu ditu. Beraien aldarrikapenak islaraziz eta komunitateen aldeko lorpen evidentziak ezabatuz. Gainera, sistematikoki ezkutatu dira jatorri eta tradizio kultural desberdinetako emakume arrazializatuen, lesbianen, dibertsitate funtzionala duten emakumeen eta adineko emakumeen ekarpenak. Zehazki, arreta jartzen dugu adineko emakumeen egungo belaunaldian, sistematikoki estereotipatuta eta diskriminatua den belaunaldi horretan, sozialki garrantzirik gabekoa bihurtu duten horretan. Gainera, ikusezintasun hori ahulezia handiagoko egoerak ezkutatzen ari da, hala nola prekaritatea eta pobretzea nahi denez bakardadea, osasun arazoak eta indarkeria matxista motak. Emakumeen ahalduntze prozesuak tradizio teoriko, politiko eta filosofiko feminista baten
oinordezkotzat hartzea eskatzen du. Horregatik, adineko emakumeek dituzten jakinduriak eta errealitatearen ikuspegi kritikoa balioztea lagungarria da memoria historikoa erreparatzeko. Konponketa horrek aukera ematen digu gure aurreko emakumeak ezagutzeko eta iragana, orain eta etorkizuna lortuko dituen belaunaldien arteko transmisioa bermatzeko. Martxoaren 8an emakumeen nazioarteko eguna dela eta erakunde ezberdinek eskura ditugun estrategia eta mekanismo guztiak sustatu behar ditugu. Genealogia feminista ikustarazteko eta emakumeekin historian izandako ahanzturak konpontzeko. Udalok herritarrengandik hurbilen dauden erakundeak garenez, aukera eta ardura dugu toki eremuan emakumeen belaunaldien historia berreskuratzeko eta emakumeek eta borroka feministek udalerrien bizitzari eman dioten balioa aitortzeko, adineko emakumeen egungo belaunalditik hasita. Beraz, sailako udalak konpromiso hauek hartzen ditu. Emakumeen memoria historikoa aitortu eta berreskuratuko dituen proiektuak garatzea, genealogia sortzeko, hurbileko erreferenteetatik hasi eta tokiko bizitzan eragina izan duten talde feministetaraino. Une historiko bakoitzean, tradizio eta ingurune kultural guztietan sistemarekiko erresistentzia eta erantzuna artikulatu duten mugimendu feministak anistatzen laguntzea. Ezagutzak eta esperientziak trukatzeko belaunaldien arteko topaketa eta elkarrizketa guneak babestea, ahalduntze feministarako eta adin eta baldintza desberdinetako emakumeen aliantzako guneak izan daitezen. Emakumeen ikusgarritasun soziala sustatzea ikuspegi intersekzionalaz bereziki adineko emakumeena, bere aniztasun osoan eta emakumeen zahartzaroari buruz gizartean nagusi den irudia eraldatuz, adinean eta estereotipoetan oinarrituta. Adineko emakumeek esparru publikoan dituzten esperientzietan eta harreman eta partaidetza moduetan arreta berezia jarriko duten proiektuak bultzatzea, haien aniztasun osoan. Errenta basuenak dituzten adineko emakumeei bereziki alargunei alduntza ekonomikoa bermatuko dieten diru-sarreren eta pentsioen eskaera babestea, eskumena duten erakundeen aurrean, eta konpentsazio neurriak aztertu eta artikulatzea. Adineko emakumeentzat bereziki alargunentzat dauden laguntza eta prestazio ekonomikoak ezagutaraztea. Udal eskumeneko laguntza eta zaintza zerbitzu publikoak indartzea beren herrietan, adineko emakumeei autonomia eta aktivismoa mantentzea ahalbidetzeko. Adineko emakumeen aurkako indarkeria matxistaren eragina eta hura gauzatzeko moduak ikertzea eta horietan sakontzea, emakume horien errealitatera eta beharretara egokitutako erantzunak artikulatzeko. Berdinzarea sarearen bidez, eudelen eta emakunderen laguntzarekin udalerriak emakumeen tokiko memoria berreskuratzeko abian jartzen diren ekimenak ezagutaraztea eta ikustaraztea. Gure aldetik, ondo, baietz buskatuko dugu, eta, ez dakit, agian ekarpen bat orain badago, hitz egin dezakegu. Hauze bai egia da heldu zala, baina printzipioz geuk ekarpenakin baino lehenago bai pentsatzen dugu berdintasun kontseilutik etorri behar ziren ekarpenak entzun behar genituela geu gure ekarpenak itxeko, ez da holan izan, eta justutzu gabiz, boraz, baina geuk osoko bilkuren emango dugu geure iritzia eta bosketa. Eta ekarpenik egon, Oin arte ez genekin ez ebez. Ez dakigu ekarpenik egon dien ala ez, momentu honetan enteratu gara, con lo cual geuk ez dugu aurrera egin, ezta? Orduen, komentatuko dugu geure alkieneta eta egotokotan esango dizkizuegu, bale? Eskerrik asko. Xavier. Vale, aldeko bozkak, votos a favor. Abstentzioak. Votos en contra. Esasko bozkak. Orduan amaitzeko eskariak eta galderak, Ros? Eko guz, gauza gutxi batzuk. Lehenengo martxoak sortziko, esen nolako ideia, asmoa edo deko zuen jakitea ia posibila den aldez aurretik ze egingo dan edo nola egingo dan. Aranguren iburuz zenolako proiektua edo deko zuen azaltzie.
ikasgunetik zenolako jarraipena egiten dan, bai absentismoari buruz, bai koordinaketak bai gurasokaz edo bai ikastetxeekin edo pixkat azaltzean, nola da bilen asuntua, proiektua. Eta azkenengoa, guatari buruz zenolako proiektua bebai dekozue, ia pentsatuta dekozuen, edo ondino ez tozue esertan pentsatu, edo horren inguruen. Bai, eskerrik asko. Bueno, ez dakit batzuk orain azaldu ditzakegu eta beste batzuk agian osoko bilkuran. Bale, martxoaren 8-ari buruz, ze dinozu, programa osoa egun hauetan argitaratuko dugu, baina goizean esaten duzu, 11:04 uste dut dela, martxa irtengo da Arangurenetik, eta gero 12:00 ekitaldea izango da betikoa plazan. Kontseiluan hori adostu genuen, eta kontseilutik atera zen beste gauza bat izan zen, martxa hori bultzatzeko edo jende gehiago parte hartzeko, Zaia Info aldizkarian argitaratzeaz gain, etxe guztietan utziko genuela guztietan flyer moduko bat, eta orduan uste dut, bai, hurrengo astean, astelehen edo asteartean, helduko dela etxetara, orduan, bueno, mundu guztia gonbidatzen dugu ere martxa horretara joateko, entzutekoak ere pizkat bultzatzeko. Eta bueno, hau aprobatzen dugunean, bueno, agian pizkat berandu izango da, baina testua izan behar dugu jakiteko ze atalak nola, baina, bueno, aste honetan hitz egin dezakegu, ea kontseiluko zedin talde dauden irakurtzeko prest, eta bueno, beti bezala egingo dugu hori. Gero, bueno, hainbat ekimen daude aste horretan, eta arratsaldean ere Luziaren alabak esan digute tailer bat eta manifestazioa antolatu dutela. Eta orduan hori egun hauetan argitaratuko dugu. Eta ez dakit... Bigarren puntu Arangurenik buruzko zer, esan nahi duzu, pasaden Konsulo Robredo Laugarren zenbakitik gertatu izana, edo zeri buruz jakin nahi duzu? Orokorra zatertatzen ari den, baina konbibentziari buruzko gauza bat, ala auzoari buruz, zer? Auzoa bada guztia, bada konbibentzia eta bada konbibentzia izan, pixka bat hori aurrera eraman behar dela oso moduen eta bizitza emon behar zaiola. Vale, bueno, teoria, oraintxe, erantzun bat eman aldizut, teorian istiluari buruzko gauza bat, koordinazio bilera batzu egon dira bitartekariaren antolatuta, bai auzokideekin eta bai beste, polizia, ertzaintza eta beste eta auzokoekin egondako bitartikari prozesuan badira ja aurrera pausoak eta gutxienez proposamenak bitartekariak proposatuta, proposamen batzu daude mahai gainean eta nik uste dut pausoak ematen ari direla alde guztietatik bestelako eta inguruko alkatearekin ere egon gara berbetan ziren badirudi badaudela gauza batzuk gure artean daudela eta orokorrak direla eskualde moduan eta hori istiluari buruz. Beste gauzak, ez dakit zehatz-mehatz, zer nahi duzu konzentratzeko auzoari buruz, badaudela zerbitzu batzuk aurrera dijoazela, Arangune aurrera dijoa, badaude, oraindik planak beste auzoetan bezala eta Zaian bezala gauzak bultzatzeko hori programan daude eta aurrekontuetan bai kulturan, bai kiroletan, bai beste gauzetan sartuta daudela eta nabarmenak direla hurrengo osoko bilkuran nahi baduzu edo zehatz-mehatz esaten didazun zer nahi duzun konzentratzeko, galdera edo erantzun zuzenak emango dizkizut.
Bestetik, ikasguneri buruz, datuak ditugu, baina nik uste dut osoko bilkuran zehatz-mehatz esango ditugu zer den eskalatutako absentismoa, koordinazio arazoak eta halakoak eta problemarik gabe. Eta goatari buruz, programazioa oraindik lanetan ari gara bukatzen, badakizu pasaden osoko bilkuretan komentatu genuela zegoela luxapen bat urte honetarako, justo oraintxe hasi berri dira lanak eta hurrengo 6 hilabetetan beheko pisuko sarrerak, sarbideak eta igogailuak jarriko direla. Gainera, hurrengo astean Eusko Jaurlaritzako kultura zuzendaria etorriko da New Yorketik etorritako talde batekin eremuak deritxona begiratzera posibilitatea dagoen zehozer egiteko eta ontatzeko lehenengo urte honetan egiteko antxe, eta bestetik beste kontsultore batzuekin gaude murgilduta gauzak edo aukerak pentsatzen dagoen moduan eta ingurutestuan nola garapen aldiren programazio txikizin bat eta oso txikia egiteko urte honetan hasteko ekitaldiekin eta momentu honetan hori momentu horretan dago. Nahi baduzu, osoko bilkurari begiratuz, emango dizkizuta erantzunak, ikasgunerekin zeriko erantzunak, eta Arangureni buruz zeo zer zehatz-mehatz jakin nahi baduzu, esaidazu eta konsekatuko da horretan, eta ez gutxienez arazoak jakiteko. Zio horrean, zergatik Arangurenen eta ez Otxaranen edo ez Mimetizen, galdetu zeo zer eta gai hori buruz erantzuko dizut. Baliteke. Besterik ez, Ros?